Gaurko saioan laugarren edizioan gaude eta egiten dugu edizio guztietan apodat kulturgintza kokatzeko parametro soziolinguistikaren bueltakoekin edo aritzea, ez da? Orduan, gaur ere horrekin hasi gara eta gaur bai poemekin eta bai gero teorizazioarekin ohiko hiru kontzeptuen bueltan ibili gara, ez da? Hiztunaren planoan, hizkuntz komunitatearen planoan eta lurraldearen funtzioen planoan, ez da? Eta horiek guztiek osatzen dute euskera den hori, ez da? Beraz, lehenengo bat horixe da azpimarratzea, ez da? Euskera ez dela bere hiztunen eta bere hiztun taldez kanpoko zerbait, baizik eta euskera da hiztun eta talde horiek funtzioetan eta lurraldeetan egiten duten hori, ez da? Beraz, disoziazio horiek ez zaizkigula komeni. Hartzeren poema batekin ibili gara, eta han ikusi ditugu makina bat kontzeptu soziolinguistiko hizkera poetikoan zertuta, eta aukera eman digu hitz egiteko batetik elebitasun individualaz, ez da, norbanakoaren elebitasunaz, ze eratako tipo linguistikoa dauden hizkuntza guztietan, batzutan tipo batzekoa gehiago eta bestetan gutxiago, ez da? Baina, oinarrizko tipo linguistiko hori zeintzu diren. Eta horren barruan ikusi dugu elebidun deitzen zaion jentea bera, era askotakoa izan litekeela, ez da? Eta elebiduntasun horrek, norberaren edo bertako hizkuntzari, mesede edo inkluso kalte egin diezaiokela, segun zein den ibilbidea, jaiotzatik aurrera ze ibilbide egiten duen elebiduntasun horretan. Arlo honen bueltan, ikusi dugu azkenengo inkesta soziolinguistikoaren datuak, eta, 81 aurrera elebidunen graduazio horretan, ikusi, elebidunen multzoa ze bilakaera izan duen, eta elebidun horren multzo horren bueltan, euskal elebidunak, elebidun orekatuak eta erdal elebidunak, ez da? Beraz, euskeraz hobeto egiten dutenak, kasu honetan gaztelaniaz baino, ero frantsesez baino, euskeraz eta frantsesez edo euskeraz eta gaztelaniaz antzera samar egiten dutenak, igualtxu, eta erdal elebidunak, euskeraz ondo egiten dute, baina erderaz hobeto egiten dute, ez da? Beraz, elebidun hartzaileak, elebidun pasiboak eta erdal elebidunak ez dira sinonimoak. Erdaldun hartzaileak, euskaldun hartzailea barkatu, oraindik ere, ez dira elebidun izatera iritsi, baina erdal elebiduna bai. Ikusi dugu multzo horietan, euskal elebidunen multzoa 5 urtetik 5 urtera egiten diren inkestetan gutxitzen ari dela, ez da? Eta hortxe dago, eta hiztun gehiago izan da, hiztun horien izaera, gradazioa, erdal elebidunen multzora etorri ezkero, zenbateraino egingo dugun aurrera, edo zenbateraino. Baina, alabear, beste paradoja bat, ez da, erdal mundutik datorren jente euskerara elebidun orekatu izatera iritsiko bada, lehenik eta behin elebidun pasiboa izan beharko da, eta gero erdal elebiduna izan beharko da, ez da. Beraz, hortxe dator galdera, hurrengo hamarkadetan, euskal elebidunen eta elebidunen orekatuen multzoak zein olako bilakaera izango du. Ze aukera izango dugu, hiztunok, ze talderen bitarte, zema funtzinotara iritsi izateko eta gure elebiduntasunean, ero eleaniztasunean aurrera egiteko. Horrekin aritu gara, batez ere, eta ariketa batzuk ere planteatu ditugu, hurrengo batean tutore mintegietan eta lantzeko, ikusteko norberaren bilakaera zein izan da eta familiaren ere bai. Bigarrenik ikusi dugu elebitasun sozialak ere gradazio batzuk izan ditzakeela, eta azkenean hartu elebiduntasun norberarena eta soziala ikusita, zer dan hizkuntz komunitate estrukturatu bat eta zer dan hiztun komunitate desegituratu bat, horretaz ere aritu gara. Eta bukatzeko egin duguna izan da diglosiaren terminoa bera ere 3 faktore horien arabera ikusi, ez da? Eta ikusi ez dela gauza bera hiztun alfabetatu gabe bat, diglosia berari bakarri dagokio, ikustea Flandriako egoera, non hizkuntza desagertuko balitz ere, eta hori ez da desiragarri, baina desagertuta ere, Holandan oraindik ere, Neerlanderak izango lukeen modua, edo Euskal Herria edo Islandia moduko kasu bat, non bertatik hizkuntza desagertu ezkero,
hizkuntzaia beste inon ere ez lukeen aukerarik izango bizitzeko, ez da. Orduan, 3 plan horien bueltan ibili gara, osagarritasun horren bueltan, eta hurrengo baterako ariketa batzu jarrita, ez da gaur amaitu, hurrengoetan ere jarraituko dugu.